Entzun dut, gaur egingo duzula igoeraren iragarpena. Bai, itxaso, lan bikaina egin duzu urte hauetan, baina azkenean Unairi emango diogu postua. Unai, baina urtebete baino gutxiago dara lan egiten. Bai, baina gaztea zara eta agian gazte familia bat egin nahi duzu. Eta gu ez dugu nahi amatasun baimenagatik kanpo egotea. Horregatik Unairi emango diogu. Beraz, ez da nire lanagatik, baizik eta uste duzunagatik? Ez gaizki hartu, itxaso, erabaki praktiko bat da, bai. Bale. Tira, bezeroa 10 minutu barru egon eta hemen, Lucia. Mesedesian gozera kafea prestatzen oso ondo egiten duzu. Ondo, baina aurkezpena ikusi behar dut oraindik. Ba, hori gero ikusiko dugu. Kafe barik ez da egongo mikarari. Lagunduko ditu, Lucia, horrela azkar aguantuko dugu. Bai, tira, inurak prestatuko. Beti berdina da, azkenean emakumeok denak egiten dugu. Bai, baina egiten badugu ez du inor egingo eta gela zigina erreatuko da. Ingenieritza maitea hori ez da neskentzat gizonezkoa daka. Beno, noiztik ulertu dute zirkuitu de generos? Opa, itxaso, azkenean zer aukeratuko duzu. Ba, roboteko ingenieritza. Bueno, tematzen bazara, baina badakizu mundu hori gizonezkoa dela. Bai? Egunon, Ramirez, hasiaten gaur egingo zutela igoera erabaki bat. Bai, izan. Bueno, egon gara begiratzen eta itxaso, lan bikaina egin duzu eta proiektu guztiak aztertu ondoren zuri ematea erabaki dugu. Benetan? Bai. Mila esker, jo. Zure dedikazioa eta emaitzek berez hitz egiten dute. Horrela, zure postua zurea da. Bueno, nor du kafearen hartura horrengoan? Uste dut Luciak egin zuela azken aldian, ezta? Bai, eta azken aldian Emilek eta Itxasok prestatu zuten dela. Beraz, ni edo nahi, ezta? Ados, nik egingo dut kafea, zuek azken aurkezpena begiratzen joan alzarete. Perfektua, eta bitartean Itxasok eta Birek dokumentak kantoratuko ditugu. Bueno, ezin dizut ziurtatu Luciaren abezain ona izango denik, baina bueno, kafea da. Garrantzitsuena prete egotea da. Bai, hori da, gustatzen zait txandaketa hau izatea. Horrela, denek parte hartzen dugu eta ez du pertsona bera beti kafea ekartzen. Ingeniaritza komplikatuta dirudi, baina gustatzen bazaizu. Bai, betian gustatu zen robotika. Opa, itxaso, Kaixo. azkenean zer aukeratuko duzu? Ba, robotiko ingenieritza. Bitu, ondo, zuri gustatzen bazaizu, zure erabakia da. Ondo, filmatu. Indarkeria matxistari ez, errespetuari eta berdintasunari bai. Egin!